Hiru txosten dira, eta, bueno, dago hiru ataletan banatuta, eta abia puntua da, egiten da aurreko batzarretik onarteko ibilbidearen valorazio bat, ikastola mugimendua zertan ibili den azkeneko urteetan, hau da, aurreko batzarretik 7. batzarrera artekoa. Gero egiten da ere, gaur egun, ikastolak nola gauden, gaurko perspektibatik analisi bat, eta ondoren, 3. txostena eta agian garrantzitsuena hor aipatzen da nora nahi ditugu eraman ikastolak 10 urte barru, eta nora hori nola egin nahi dugun ere planteatzen da edo proposatzen da, ez? Eta, bueno, ez dira txosten oso mardulak, neko sintetikoak, baina, bueno, eztabaidarako uste dugu izango dela aproposak eta gehien bat, bueno, garrantzia dago nora nahi dugun joan eta nola nahi dugun joan, ez? Azken finean, bueno, bidea egiten ari gara eta bide hori nola egingo dugun, erabakitzeke dago eta, bueno, horretarako dago, 7. batzarreko hiru txosten horiek. Bueno, ez dakit egolan mugarritzat jarri aldirenek daudenak, ze azken finean, bueno, hau lan kolektibo bat izango da, edo eztabaida prozesu bat irekiko da, eta dauden artean abeko dugu gehien bat nora nahi dugun joan, baina printzipioz ikastola mugimendua etengabeko egokitzean dago, eta jendarte aldatzen den moduan, ikastolen elkartea eta ikastolen mugimendua ere, aldaketa horretara ere joan behar da, eta aldaketa horretarako bide horretan erronka desberdinak daude erronka globalak eta tokiko erronkak, ez? Eta orduan, erronka horiei egokitzeko bidea erabaki behar da, ez? Bizi gara jendarte oso aldakorre batetan, aldaketa klimatikoa edo krisi ekosozial baten, etengabeko krisi ekosozial baten inguruan, eta hor, hezkuntzak ere baduka bere egitekoa, eta hor, guk ere egokitu beharko gara, ez? Eta eskaini beharko dugu eskaintza bat, non nahi dugun jendarte mota hori, edo eradatu nahi dugun jendarte horri, planteamendu zehatzak jartzeko, ez? Orduan, kontestuare nahiko korapilatxua da, gaude jetxira tasa nabar baten aurrean, eta horrek guztioi eragiten digu, eta gero planetaren biziraupenak edo horrek hori ere erronka badan, ez eta askotan ematen duen gurekin ez di joan, baina gu gure txokotik, gure Euskal Herritik ere, daukagu zer aportatu eta gure alea ere norabide horretan jarberko dugu. Orduan, erronkak dira globalak eta tokikoak eta ikastolen elkarteak, ikastolen mugimenduak jakin behar du horra gokitzen eta norabide zuzena hartzen. Lehenengo eta behin, adieraziko dugu mugimendu bizia garela eta errotuta gainera herrian, eta lehenengo irudia izango da, irudi indartsu bat, non, inoiz baino ikastola gehiagorekin batera, esateko, prest gaudela bide hori urratzeko, eta euskara eta euskal kulturaren transmisioa ardatz izan duguna hasieratik, jarritzen dugula horretan, eta trasladatu den dugune irudia, gure proiektua herrikoia dela, herrian erratuta dagoela, hainbat familia edo guraso edo euskal herritarren sostengua dugula, eta jarraitzen dugula egiten apostua hezkuntza eraldatzeagatik, eta gehien bat, Euskal Herrian hezkuntza sistema propio bat eraikitzeko, eskaintza hori jarraituko dugu plazaratzen, eta alik eta gehiago zabaltzen, lehen esandako bi ardatzoiengatik, ez? Euskara eta euskal kulturaren transmisioa guretzako direlako ezinbestekoak, eta ez bakarrik eragile bezala, baizik eta herri moduan ere, uste dugu oraindik asko daukagula emateko, eta ekitaldi hori ere izango da, olako abia puntu bat, irekiko den fase berri baten, ikastolen mugimendua txikitzetik urrun, baizik eta edatzeko bere hezkuntza eredu hori izateko orokortua.